Asteazkoaz horretan pentsatzen ez da, bera, baina mantxeko datuko izan atariak santzen zerbait, orduan eta gaiago begiratu beraiek aurrean zein gaztagun, orduan eta txikiagoak egiten gara. Ikusita beraiek zeintzuk didan, zeira hazi duten, ondik datuzte, eta munduko taletariko horretariko badela, ezta? Baina behatzen baiagu gure planean, partio bakarrera, guk hauzako du egiten dazkigu, eta nik uste horretaz eta etzen bain bagara, indar gehiago ikon dugula, eta positiboak izango garela garaipen hori lortzeko, baizik eta beraie behatu ezkego, badakigu gu txikiagoa gehala, gauza gutxiago gara bazitugula, talde txikiagoa gehala, zuhaizko jokalea dituztela, baina, bueno, guk ere hori dakigu konpetitzen, Atletico Madrid aurka ere ez dina favoritoa, Levante aurka ere ez dina favoritoa, eta Barcelona aurka ere ez dara favoritoa, ez da, baina finalean gaude zerbaiten gatik kan, eta zuek ere badakizue baina partio batea ondo jokatzen dugula, eta gainera kompetizioa hau, bueno, ondo ematen zegoela. Zerbaiten gatik jokatzen dugu kirol honetan, ilusiozko daka gulako, eta horako titulak idaztea, ba, postasun hori bat egizu, eta zuretzako, zure alboan daudenzako, zurekin egunero goten dira pertsona hori gatik, eta bueno, nik uste traino horrek ilusia dakala, eta bai, onesten dugu, eta sinisten dugu, ba, titulu hori dazteko aukera ditugula. Ilusio punta horretan nik uste ez gaitu zela irabaziko, eta guk garra hori dakagun indar hori aterako dugu, eta bueno, dazkagun aukerak aprobetsa duta, ba, bueno, titulu hori dazteko aukera dazkagura sinisten dugu. Espero dugu bere zuen, ba, hangoak izan, ba, gure lan konfiantza hori izatea.